Entrevista hau, hori, ikusi dut pixkat diferente izango gala, ez da hain serio izango, orduan hori gogoekin, ondo pasatzea. Ni juerretan juten naiz, kantak ikasten juten naiz, juerretan, osea, onden iristega, porque nik etxean zait esaran zuten. Urretan, gogoi etortzea, nik usteet, eta bai, indai nola xe. Zertarako? Berotzeko, bai? Lehenengo aldiz gola maite ginen izan da, ondo, polita. Historia kontau joztazu bai ala bai. Oso interesgarria pentsa dizat. Ba, behitu, historia astea. Match podcasta, kirolarien beste aldea. Basque Team Fundazioak babestutako saioa. Ke honi lasa iturain. Matxe zautzen da zupitin bat, ez? Bai, proiektua emaio lehenu ere bai Instagramen da ikusi da eskalparat elkarrizketa da, bai. Entrevistak esan zinean, ba hori, gogoak egin nun, ze ezagutzen nun sare soziala, da ikusi nun pixat gaztentzako dirigiuta zijoala, eta orduan, ba hori, ba ezagutzen nun, da ondo gustatzen zait. Bueno, zertan azti horretik gurutena kaskua jartea, que honi. Elkarrizketa hortako pasartea tortzea mentxeakotu. Ondo da? Bale. Eta ara, jarri, elkarrizketa hortako pasarte bat rekuperau bioz, nahu oso moskeota. Eta, Nerekin? bueno, horre zan zebenakin pitiman hau, eta gurot hori argitzia. A ver. Venga, entzun dingo, tu matxa elkarrizketa hortan zezan zeben. Bueno, que honi konta iguzu. Ura hotza da honian, zure neoprenoan pisa itezu, edo ez? Ba, batez ere bain neguan, egia esan nahiko ondo etortzea, da orduan, ba, nik usteet nik da surfista guztiak iteula, porque neguko egunotzetan ondo etortzea. Hau, aklara biharra gotzu. Ja, udia dator, udan dano faten gara itxasora, playera gustora egotea, eta hemen zebilte zai surfistak. Txixa indain? Bai, gaina uretan gogoi etortzea nik usteet, eta bai, indain nola xe. Zertarako? Berotzeko, eske gogo alin bagazu ja da uretan, ja, eske kanpoatazia da pixat perez emateu da, bueno, ja hortza duela, ba, bueno, hortxe. Usten duzu gaur, mai gainean fruta pitin bate jarri dula, bueno, dultze pitin bate bai, aukeran emunezkero zein aukerak eten dazu? Nik, ba, igual, palmera da fruta zati bat. Hartu tranquil, zuretzako, ha? Ondo, eskerri asko. Zake, dultze salia zara? Bai, bastante gaina, bai. Zait ez erresistitzia. Orduan frutia eta palmeria jarrita, jan, lasai, jan, bai. Hau, elkarrizketa informal bada, osake, tranquil hartu palmeria, disfruta gainera ordu gona, ez? Bai, dultze pitima jateko. Bai, baina frutare, osea, dulziaz, osea, gutxitan jatet, baina fruta bai asko gustatzen zaitela, da ez dakit, fruta asko jatet, normalian, egunean zehar da. Asko zainketan zara? Zer, gaur egun ja goimaiako kirolarisak, elikadura zain ju beharra gotzu, ez da? Bai, elikadura justu bastante ondo zaintzen naiz. Eta justu ba, txapeketa iristen edian, txapeketa artian ja hor bai oso garbi jatetela. Gero ba, kanpuan, gustatzen zain ere, trampa egitea bezala da ondo jatia, baina hori, gutxitan. Ja nahiko ondo zaindu bernet. Jan tranquil palmeria, zuretzako data. Venga, eguneko lehenengo sorpresatxoa. Bagabitz, zure elikadurari buruz, eskerrik asko. Eskerrik asko. Lankide batek gozari ezberdin bat ekarriko dozko. Gozari edo amarretako ezberdin bat. Esan dut nahiko basikoa zarela, baina ikusten duzu hemen edari berezi bat ekarri dutela. Bai, ikuste bai. Palmeratxoa jandozu, eta hori pixkat Regula hon berda. regula biharra dago, eta edari oso ezaugarri honak dakone edari bat jarten du gonbidatu guztiei, te matxa izenekua. Entzute zuzekula te matxari buruz zerbait? Entzun da bino bene. Bai. Bakitu oso ezaugarri honak dakola, edo hori esaten dago ebentzet, eta bueno, matx podcastera zatozen ez, te matxa bat probatzeko aukera eskaintzen dugu. Hau sartuko zara? Bai. Te matxa hau edaten? Venga, topa ingul nego. Bueno, ez da kasapore askoik, no? Ez dakit. Izan zintzua, Bai. Ona, txarra, ez dako zapore askorik, esan ez dazu kaferik ez dazu hartzen, uraken konformatzen zela, honek ura badako, baina te matxa badako, edari vegetala badako, zer zen zaren jo, Joni? Bastante berua dago,
baina hori, ez dakit. Eateko mokua, nire ustez. Bueno, que ni bestela, egunata ze moduz hasi dozu. Zer sensazio kintzatoz podcast honen grabaketara? Gogoakin, pixkat entrevistau, hori, ikusi pixkat diferentia izango gala, ez da hain serio izango, orduan hori gogoakin, ondo pasatzea. Oso ondo. Gero ni, esan dut betzala erreixa izango, eta pixkat sartuko gara, eta galdera potente bat ingotu. Bai, Bai. Venga, eta bota, bilur barik. Ilusionauta maite minduta... Maite minuta igual, Bai, Bai. Polita da hori, ez da? Bai, lehenengo aldizola maite mindu izena da. Ondo, polita. Oso ondo. Gaur, etorri zara ona kutsa berezio ontara, eta hori apurtu ingo dugu pixkat, bale? Pentsau, ez zauzela maite minduta, eta ja, eguneko lehenengo jolasari paso emongo txagur. Proposamen batzuk iritsiko zaizkizu, eta proposamen horreiri like, bai edo ez. Horrekin lio bat, bai edo ez esan biakortazu. Ze, modo Tinder. Modo Tinder jarriko gara. Egoitz txurruka da. Aplikazioan agertu zatzen lehenengo hautagaia. Egoitz txurrukarekin, 34 urte, kirolari eta aurkezlea, match bai edo ez eta zergatik. Ez, ez da nire guztotan sartzen, eta hori, eta pixkat sarran niretzak bere bai, no? Gustau zaitea, Gero eta hobia, ez da? Ja, nire ez da match, zeba nire lagunegia da. Nor da agertu da pertsona hori, Janire? Janire González. Da, surfista bate bai, viaje, bidai asko ditugu batea, eta hori, relazio oso estua dakau da orduan ez da matxikan. Hortxe, jaso duzu eguneko 3. hautagaitza, Odei, Jainaga, 27 urte, atleta eta modeloa, 26 kilometrotara. Fuerte dago, Lio baterako bai edo ez? Ez, Ez da zure estiloa. ez da nire estiloa ez. Ez da matx, baina... Ekiko ditu bere liuak honek, Gero ni, bikote bilateko oso tikizmik izabit, Bai, selektiboan ez, bai, egia esan. Eta pentsau lio bat edo harreman bat gurula. Hemen hautagaixak aukeratu inbidia. Venga, bazen laugarren eta azkenan bila, batemati baiet munbiako zatu, bestela soltero geldituko zara, Venga, laugarrena. Lierni osa, kilometro batetara. Zarauztarra da. Zarauztarra? Harri jasotzaia eta makillatzaia. Harri jasotzaia, Baska, nik lagun harri jasotzaiak, Makillatzaia. Kombinazio interesantia, no? Laik emongo xa orduan? Pixka txarra niretzako, baina batei ematearen laik bat emango jo, no? Batei eman bertzaio, no? Hola esan diazu. Aukeratzekotan Lierni aukerako, no? Osondo, orduan Lierni osakin match bai. Match bai. Venga, eta gero ja, hemendik aurrerakoak zuen esku. Hitz egiten hasi eta gelditu nahi bazue, gelditu. Ze, berotu gara getxo, edo. Bai, zer ira noia. Ez dakitea, izango gano. Tea eta lehenengo jolasak, ja berotu getxo, ez da? Bueno, ja lehenengo jolasak bukatuta, pixkat zure perfila ezautu nahi dugu. Zure historia familiarrak nire atentzinoa eraman dau. Gurasuak eta anaia be surflarisak dakotzula irakurriot, Julen, zure aita da, zure entrenatzailea, ez da? Bai. Joana ama venezuelarra jatorriz, ez da? Bai. Eta zure Venezuelako selekzioko kide zara. Eta zure eman familia, nahiko aitzindarisa izan zala surfaren munduan Venezuelan irakurri dut. Historia konta biostazu, bai ala bai. Oso interesgarria pentsatzen. Beitu, historia astea, ni abizion guztiak euskaldun askat. Hortik astea. Lasa iturain. Bai. Nire eman atletikane bai abizion guztiak euskaldun askat, berez, nire birraitona da hemengoak zian, euskaldun asian. Eta area emigrau zuen gerragatikan, eta orduan han hasi zian familia, eta orduan ama han jaio zan, nire amonaraen jaio zan, baina gero ama, nola hemengoak zian, udarara etorte zian honea, surfaitea, o ugarran egotea, zautza. Eta hori, 20 urtekin ja honeak etorri nahi zuen, da honea bizitza etorri izan ja, eta hola ezautu zuen eraita. Eta hori,
txikitatikan, intzizkin papelak da Venezuelako pasaportia egiteko, egia izan, beti ondo etortzea beste pasaportea dukitzea, no? Eta nahi, justu kasu honetan asko lagundu dit. Da hori, oain Venezuelakin juteko aukerakat, da hori, aprobetxa guin dut, azkenian, ematezien apoio bat, oain Espainiak etzin ematen epoka hortan, eta hori, aprobetxa guin da, oain Venezuelakin juten ez mundialeta. Zer sentitzea zara, Euskalduna, Euskaldun Venezuelarra... Ni, txikitan Euskalduna zintinetan, porque Venezuelakin enekan jasi ikusikan, baina oain Venezuelakin da june zenean mundialeta da ikusten ezela pixkat, kulturan da, pixkat integrauta orduan ikusten ez pixkat Euskaldun Venezuelarra bezala. Zer dako, Venezuelako kulturiak, zure interesekoa? Ez da, pixkat diferente, dena, txantxa datea bezala hartzeue, dena broma egiten egun guztia basateue, eta nire pixkat dola naiz, eta orduan, ondo konektatu dut baiekin, eta surfista, gutxienez surfisterik izaute dutenak, egun guztiak katxondegoan daude, egun guztiak broma egiten, eta ni hola sentitzen ez pixkat. Beraz, bromista zara, ezta? Ondo pasako dugu gaur ordu. Bai, ondo pasako. Zurlari profesionala zara. 19 urte? Bai. Oso gaztia. Bai, bastante. Surfaz gain zeitzen duzu, zure bizitzan? Zaletasun bastante eskat, denak pixkat kirolan inguruan, porque olatuak ez daudenean azkenean moitzen jarraitu berdet, eta zaletasun asko lortu ditu horrekin, adibidez, txirrendularitza, igeriketa, pelota, kirol asko ditut, eta hori, pixkat hori ere zaletasuna, no? Kirol ezberdina probatzia, hori, ondo pasatzen kiroletan. Eta formazio atletiko oso gaztia, zera? Ondiok ikasketa gara izan, zauz? Oker ez baldin bana, administrazioko erdi mailako gradu badakotzu ina, ezta? Bai, oain bukaudet erdi maila, da orduan, oain nola Challenger 6 eta klasifika hona izen, pixka saia eukikoet segitzeko ikasketakin, orduan, urtea oain goza batiko hartukoet, da igual, hori, aber nola jute zaiten, eta ikustalin eta leitela ikasketakin banandu, ikasketakin jarraituko eta bestela beste urtatu katu ditut. Ze zaila da, ezta? Ikasketak eta goi mailako kirola batera eroatea. Bai. Badauz adibideak, eta hemendik pasau da adibide horreitako bat. Baina ez da batera erraxa izan, oso disiplina izan beharra dago, ezta? Goi mailako kirol ibilbide bat eraman da era berian ikasketak eroateko. Bai, nire kasuan justu zaiete zait, kanpuan nahonean ikastia. Azkenean, bidai asko askat da, txapeketa artean presio asko da, hor adibidez, DBH-en da, bidatzen unean, sentitzen asko galtzen nula, eta orduan, horrek demo bastante galtezila. Hemendikan gertu alin bazan, etxian da alko nun ikasi, baina kanpuan egon da, gogorra itea, bai. Asko bideatzen duzukean, Bai, bastante. 19 urteak gotzu, baina mundu erdisa pentsatzen dut ezauten duzula, ezta? Bai. Jendeak, esate jotenean bidai etzetera, ke morro, no seke. Baina hori, nik ez dagat denboraikan aktibiatak daiteko, azkenean nire egunerokoa da, goizeko zeitan ondartza jun, eta arratzaleko sortzirak arte horreon, surfian. Eta kanpuan, bazkaldu da hola, baina hori, ez dagat denboraikan herrialdea ezagutzeko. Eta orduan, horrek graziak entzio pixka bidaiai, baina azkenean nire inberra egitean joa, da hori. Parrandatxon jauziko zara, ezta? Egunen baten hor munduan ziar galduta zebitzen dian. Ja, ben txapelketi aukatuta, venga, kegondi. Behin botatzitu parrandak, baina kanpuan enaiz hain parranda salia. Ni gehiago zautzen gustatzea edatzea hor ezagunakin. Kanpuan, pixat, juten ezin tokitare pixat atzak botatzi toki batzuk. Peligroso galdu behilako izan, adibidez. Oain Australia jungo naiz, hori, Australian justu, nahiko ondo, baina gero Sudafrikan joa da, Sudafrikan justu, pixkat, bildurra mate itolako tokitan eteatzea, no? Da, orduan, horre pixka limita hoiteit. Zein izan da bizita duzun munduko txokorik arraruena? Arraruena? Igual Indonesia. Baina ez Bali. Osa, Indonesia, Jakarta. Arrarua de, jende asko, karetikan sakarra da dena bilduta. Eta hori, pixkat, ambiente, ez da, idetan oso atxegina. Eta itxasua leku denetan da berdina edo desberdina da? Ez, asko aldatzea. Hemen justu, adibidez, ur kolorian nota huitea, hemen
herrioak daude, da orduan pixkat ura ez da bain garbila, ez jutezea Karibea o Hawaia, ura kristal bezalako koloriaka, oso garbia da, oso purua. Da notatzea gasitasun pixkat gehioak ala, hemen ez da bain gasila adibidez. Han adibidez, itezunean ura aspira jutezanean, da behiak egitetuzunean, ja asko segioz pikati zoi begiak, hori hemen ez da, inbeste notatzen. Konta idazu, zure kiroli biluia honetan eukidozun sustorik handizena zain izan den. Akurat ez behin Frantzian, pixat gaixi pasatxa tokatzea, azkenean, tablak azkenean, potzetan puzka beteia, takizton korrenteak egoteia, da hori, behin eukinun, tala puzka utzetela, da korrentean kontra, da ezin ura ondartza iritsi, ezin ura, da jonber, kriston buelta eman berri izan nuen, da kriston atomdiak, serie guztiak nire arpegian, eta hori, bastanteko, larrialdiar ez, baino, pixkat potentia izan zen. Zenbat urtekin hasi zinen, surfeko taulan, bakotzu oroitzapen hori? Oroitzapen ez dagatze, lehenengo aldia monta bintzen atala baten, oinez ibili baino lehenu izan zen ikustet. Ze esaten dozu? Bai, tala baten, aitazian, da ni hor, holaxe. Urte bat, bi? Bai, bat, bi, holakan bat. Aitea usarta orduan ez da? Bai, ikusiko zuen, igeriten flotako nun pixkat gutxienez, da larrialdi bat alin bazion hor txengo zian, da hori, sartu ziren, da hotxe junitzen. Zara dutzen bertan? Bai, sartzen. Eta zure lehenengo oroitzapena, taula gainean noizkoa da? Igual, oroitzapena igual, bai, dala, 5-6 urtekin ja, pixkat, hori, zautzen, akoratzen naiz behin, niretzako nahiko lat handi hartu nula, 5-6 urtekin da horren oroitzapenagat. Kriston bajada bota nula, baina berez, ratu txikia esan, baina niko hor momentuan bizi nuen, kristona zala. Ordutik ona, oso gaztia zarela esan dugu, 19 urte besterik ez, baina urte batzu pasau dira, evoluzio bat egonda, eta gaur egun ja kirolontan, surfian, goimaiako kirolarixa zara. Gauzak asko aldatu dira? Zan gurote, ume edo aur ark, hasiera hortan aztapen hoitan eukan sensazioak eta gaur egunguak desberdina dira? Lehen zezan jolas bat eta gaur egun ja lan bada eta zerixua bartzen da, edo disfrutatzen oso tabla gainean? Bai, azkenean denantzako, ode epoka, ode. Azkenean txalpeketetan da nahonean bai notatzen dela pixoat presio gehiago eta hor bai ez dara inbeste disfrutatzen, azkenean behar bezala hartzet. Gero txalpeketatik kanpo bai disfrutatzen dela baindikan, olatu nago denean da, baindikan ume bat izango bali gintzen bezala, da igual egunean aditut 8 urut pasa horretan. Ume bat izango bali gintzen bezala da, hauan kiston zeakin, kiston sonrizakin. Arlo mentala zaintzen dozu edo hori be zure aldetik zatik, ja oso gaztia zara eta gaztetatik presio handiko egoerak jasan behar esan dozu. Ja, bai. Eta gaur egun kirolian, batez be goimaeko kirolian, asko lantzen da beste faktore bada, ezta? Arlo psikologikoa, hondik lantzen da edo ez? Bai, oain arte beti landu izan dut, aurten bai pixkat lagain detela, ez dakit, txapeketa gutxi eukitute bai, da ez eta inbesteko presioa sentiu, baina bai beti eukiet, da oain bai hemenik aurra beti jarretukoet, ja oaingo nivelian ja presioa asko eukikoet, eta asko galdukoet, azkenean txapeketak bakarrak erazitu, eta hori, galtzoiek kudatzen jakin inberda, eta ustez perpauta nola, baina nik usteten nola perpauta, eta hori, hortan laguntza bai berkoetela. Beraz, laguntza hori hartzeko prest. Bai. Zurlari profesionala sentitzen zara? Profesional konzeptua zaila da, nik enez konsideratzen profesionala. Ni sentitzen naiz, hori, surfakin, ondo jute zaitela guain goz, eta horrekin horren joala, baina profesionala ez dakit. Askotan idealizatuta dakun irudi bada, ezta? Ikusten du kirolari gazte bat, erakargarri bat, marka pila batekin, Instagram oso polit batekin, honek dirutzi irabaziko da, profesionala da horti bizida, bideiak iten, hori da realidadeak, honi? Ez. Surfak eukizun bere epoka diru asko egitezana, baina oain ez da bere topian surfa da ez da diru asko irazten, hori, saiatze geha, pixkat, bideak aurkitzen diru pixkat irazteko da txapeketa ekiteko, baina bai, ez da erresa. Ez da eusforrauta, ez da? Ez da pixkat. Eta? Pena bada edo beste kirolatuta forrauko zinen, ez da? Bai, txekitatik gani igual golfe apuntako balin bazien, tenisea, ondo jute alin bazan igual, oeto jongo zan, baina, nik surfa gustatzen zait, da hori, ez da dena dirua. Esaten da gaztiak kirolian eta musikan
zauzeila gaur egun. Kirolian garbi dago, zure kasu konkretuan surfian, baina musika kontuetan be bagabitz edo ez? Ba, ez da musika asko entzutenik, Osea, entzutet, baina ez jendeak, surfea jume lehenugo eta txapeta jo lehenugo da motivazio gora altzeu, nik eraltzet, lasaina honian etxian edo, lasaioteko. Zentzuten dozu? Euskeraz batez ere, adibidez, reggae euskalduna, edo rock pixkat, eta gero inglesez reggae entzutet, rap pixkat de todo entzutet. No, reggaetuak ez eta asko gustatzen, beste dena pixkat entzutet. Bueno, hor beste mito bat apurtu duzu. Hor bezaten daue, asko eta askok gaztiak reggaetoia besteik ez duzera entzuten. Bai. Juergan? Ze guztain esatu? Barrandan zara dutzen uste detzarenean. Jartzeuena, enaiz, eske sautzen beti reggaetoa jartzeu, orduan. Ni juerretan juten naiz, kantak ikasten juten naiz. Juerretan, onaino iristega, porque nik etxean zetexaren zuten. Orduan, jorgetan ikasten jun berdet, urrengo goia ikasteko kanta bat. Zondo. Ja bukatzen goiaz pare bat kontukin. Gaizak onago gurot pitimat zuekin landu, zati gaztiak zai, eta badakotzu ezer esan munduari, eta gure arazotako bat aldaketa klimatikoa da, eta horrek asko eragina handixako itxasuan. Hemen Euskal Herrian justu, nik uste nahiko ondo zaintzala munduko beste zati batzukin konparauta, baina aldala hobeto zaindure bai. Azkenean, adibidez, zautzen gutxenez jaiak diarian da asko notatzea urrengo gunean ondartzan nola da hon. Bastante txerrein da gotea. Eta hori, ez da gogokoa gero horregin surfa ditia. Baina, adibidez, nire impactau ziren izan zan Indonesian, izan dizutena Jakartan, hori, airia da, notau ere izan kontaminota zeola. Azkenean kotxe asko da, fabrika asko da. Eta Australian esatea, Australia horrek denak, Indonesiako da, aize guztiak, hori, fabriketako da ke guztia Australiak eramateula, eta ozono kapa minduta dola da, eguzkiak asko sego jamate Australian. Zazu Australia jutezean normal da, jartezu krema, eta lare horrein erreta zaude. Eta hori horretik esateko edala. Berazuk igartzen da, eta aldaketa klimatikoen eragina. Hori igartzen, bai. Eta arduratzen zaitu gai honek? Bai, asko. Porque azkenean itxasua ikustea, ez tala berdina, eta nivelare igotzen nahi da, temperatura itxasuan aldatzen nahi da olatuaren odatzea pixat ez dela berdinak. Surfista guztiak hori sentigu ditu. Bueno, Keoni, aurrera goiaz elkarrizketiarekin, soinu ezberdin batzuk jarriko dutzut, danak dira fluido ezberdin batzuk, edo fluiduari buruzko soinuak, eta identifikau beharko duzu, soilik entzunda, zatitxo bat entzunda, 10 segundo entzunda, zer soinu dan? Zerrenan? Hori da. Zu beti zabit, uran inguruan, fluiduak entzuten. Itxasuan zauz. Bale. Ondo kontrolatzen duzu uraren soinua zen jan, ez da? Ondo kontrola berko nun. Ez da egita ber. Venga, hause da prueba. Entzumenan jolaz. Guazen lehenengoa entzutera eta ber kapazaren fluido hau zer soinuan esateko. Zaila? Jo, zaila. Kriston zaila. Nungo soinua izan daiteke hau? Dutxa baten egoal. Ez? Berriz beharriko? Bai, jarri. Ez, que honi? Urjauzi bat, errillo bat dako zuen izan, urjauzi bat. Ez. Ez? Nio zer da, ura... Ura da, baina ze egoeretan, nun entzuten da olako soinu bat. Oso ohikoa da, egunero entzuten da olako askotan, gainera, etxian be bai. Grifua hola? Dutxa, ako zuen izan, dutxa, grifua, no? Grifua da. Grifua? Notatzen como tantas cosiara. Engaña guen zite. Venga, lehenengo falla guen jozu, Guazen bigarren entzuten. Momento konzentrau berat. Erresa da, ez da? Hau bada urjauzi bat. Horrillo bat. Hori da. Hau, bai. Erreka bat. Nahiko garbisa esan, ez da? Bai, baina erreka baten tantak entzute esan, erreka baten... Bueno. Mari ertaineko
Erreka bat. Bai, alde izan da. Venga, eta hirugarren eta azkenengo soinua. A ber, kapazaren hau identifikatzeko. Hau uste baiz. Zer da hau? Hau pixa. Seguro? Ni uste baiz. Ez, A ver, guazen berriz entzutera, a ver, posiblean. A ver, engaina baldin baina zeo oso engaina bia zeo, baina nik pixa esango nun. Oso, ondo. Ondo. Espezialista zara, ezta? Bai, Entonces, esan bat txizia etxendo zuela itxasoan sartzen zaren bakoitzian. Ez du sonatzen baina, bai. Claro, hau ez da itxasoko txizia, hau da, komun baten indako txizarraka da bat. Bai. Azkenengo tantanak eta entzuten zian, ezta? Bai, ondo, botau, dena, altzontzen ez zer gehiago. Oso ondo, Keoni, ja beste giro bat emungo dugu, eta gurot motzian mesedez, baina ja zentratzia, zure bizitzako momentu onenari eta txarrenari buruz berbaiten jarraituko dugu. Zein izan da zure bizitzako momentu onena? Ba, momentu hona izan zen, igual lehenko urtean, Europako frogako proba dira zinunian angleten, hola, ba, gaina angleten, ba, etxetik ganen geurtu onda, ba, nire familia gozua oparreat ondar tantzeon, eta hori, ba, dene ikustia hola egin posik, da, bueno, hori izan zen uste nire momentu honena bizitako gain arte. Eta txarrena, ez dako zu ezer? Txarrena, bai, okerren pasetenan ikustit izan zela, ba, baina dela paret urte, bueno, ba, lagun bagaldu nunean, aksidente baten, ba, bueno, ni uste dut hor, ba, bai, ba, pixkat asko afektau segun denai, bere gertuko denai, eta hori, oain arte hori izan da nire momentu txarrena, zazkinen, ba, bai, ba, hori gaixi pasak genuen denak, da, bueno, hori. Oso ondo, ba, momentu hori be markauta gelditzen da, eta bizitzako parte da, ezta? Bai, Zoritxarrez, markauta gau da, bai. Oso ondo, baina bukatzera goiaz, eta ja dator, igual zeioko momenturik onena, Keoni. Bai. Euskaberrek babestutako tartea. Matz erronkarekin bukatuko dugu. Hemen, Euskaberreko arrautza egosi bat daukagu, emungotzut, eta 30 segundutan esku bakarrarekin, hau zuritzeko gaizaren erakutsi biako oso. Prest? Bueno, eta hau zuzeneko kontaketa da, Nik zuzenean kontako dut, zer pasatzen den gure entzuliek jakin dezaten. Venga, prest, Keoni? 3, 2, 1, aurrera. Hartu dau, Keoni, Lasa Zurlarisak eskuineko eskuarekin arrautza. Hasi da poliki-poliki zuritzen. 8 segundu, 9, 10, 11, Keoni, azkarrau mesedez bestela ez da iritsiko, 15 segundua momentu deitan, arrautza erdia ia zurituta dauka, 19, 20, 21, Keoni, zer modu zoiaz? 23, 24, azkenengo esprina mesedez, 25, 26, 27, 28, 29, bum! 29, 62. Erakutsi, mesedez. Ondo zurituta dauela. A ver. Gora. Perfecto. 29, 62. Erronka gaindituta. Bueno, eta habilidade jokua amaituta, gauzatu duzu, eta gainditu duzu 29 segundutan erronka. Oin bigarren erronka da, beste 30 segundutan, ia gaizaren egosi gabe, bere egoera normalien dago, arrautza hau apurtzeko. Atz erakuslia goiko puntuan, atz lodixa beheko puntuan. Venga, hartu arrautza, ondo kokatu bi atzak, erakuslia eta geldi, Geldi. Prest, Keoni? 3, 2, 1, aurrera! Ega, segundu bat, 2, 3, 4, Keoni zer, gogorra arrautza, ala? Venga! 9, 10, ze pasatzen da, Keoni, ez da guin jarrik? Ai, surfistak! 14, 15, 16, venga, esan, segi. Venga, 20 segundu gelditzen. 22, 23, 24, 25, 26, 27, Keoni, venga, azkeniko alegina! 29! Ez da gain ditu! Ezin arrautza hautsi. Ya está. Nola que imposiblea. Ba, egitzu gonbidatuetako batek segundu bakarrian hautsi zuela? Bai. Gogorra da rautzi, ezta? Ez da egin horretan. Ba, segundu baten hautsi eben. Zerrega biatzen ba horrek. Claro, eskalatzaia esan. Claro.
Bueno, Osea claro, que- eso, a ver, máquina. Bueno, que honi, abilezia jokoa gain ditu dozu. 29 segundu eta 72 egunekotan zuritu dozu. Baina indarraletik floja, oitz, Bai, flojo, Pizka... Arrautza gorra zion, Osa, nera lesan beret, arrautza oso gorra zela. Bai, Bai. ez da resa, Arrautza apurtzea. Euskorra emuten dago, baina konturatu zara zego gorra dan, ez da? Ez da erresa, Ez da bate. Bueno, oso ondo portatu zara eta gure konpromisoa da joku hontan parte hartzeatik eta bereziki match podcastera etortzeatik, opari moguan emongo Gerrik asko. arrautzak Hausatu me berriro, ez te puskau. zuretzat eta nahi dutena jakitea zein gozun arrautza horrekin. Bihar gozaltzeko. Zela, egozita edo Bai. frigituak edo Tortilla frantzesa, igual. tortillatxo bat? Bai. Oso ondo. Zer moduz irteten zara gaurko podcastetik? Ondo, pozik, ondo pasa ez zuekin hemen, da guztu da. Guretzat placer bat izan da. Placer bat izan da, bostekua eta suerte Bai, denboraldi hontan, zeure erronketan eta nahi desune arteke honi. bai, eskerrik asko. Match podcasta. Kirolarien beste aldea.